Zabaltzen dugu Anchor izeneko aplikazioa. Eta lehenengo gauza eskatuko digu registratzea. Horretarako hemen, registrarte con el correo, hor dauzkagu bete beharreko datuak. Vale, ja suskribatu gara eta Anchor erabili dezakegu. Bale, leiho honetan agertzen dira ezaugarri nagusiak, baina lehenik azpian, ezkerrean, egingo dugun lehen gauza izango da gure perfila edo profila konfiguratu. Horretarako sakatzen dugu. Horretarako hemen ematen digu aukera, argazkia ipintzeko. Pini dezakegu gure webgunearen URL-a. Gure podcasta konfiguratuko dugu. Horretarako sakatzen dugu hemen. Izena ipeniko diogu Musikaz Blai. Deskribapen txiki bat. Orain ematen digu aukera, gure azalari ipintzeko irudi bat edo argazki bat. Hauxe bera, jarraitu. Bale, hemen aldatu dezakegu tipografia, hauxe bera. Koloreak eta bar. Eta hori ukiko genuke gure podcastaren azala prest. Bale, itzultzen gara hurrengo leiho honetara eta hemen daukagu aukera podcastaren kategoria aldatzeko eta hizkuntza. Joango gara kategoria aldatzera, aurkituko dugu gurea. Bale, musika eta komentario musikal, hoxe. Eta hizkuntza. Kasuan euskera. Eta horrela, gure podcastaren konfigurazioa prest edukiko genuke. Bale, itzultzen gara leiho nagusi honetara eta jarraian ikusiko dugu Anchor aplikazioak eskaintzen digun tresna ezberdinak. Hor goian lehenik, grabar. Hor grabatu dezakegu, zuzenean, mikroa erabiliz, telefonoarena edo tabletarena. Gero lagunekin grabar con amigos. Hor distantzian, baten batekin, gonbidatu batekin grabatu dezakegu. Gero bibliotekan aurkitu dezakegu gure telefonoan edo gure tabletan edo ordenagailuan dauzkagun audioak, ahots mezuak, hemen gure entzunleak bidali dezakete guri ahots mezu hauek guk gero gure podcastan ipintzeko. Interludioak, musika zatitxoak, kortinilla moduan podcastan erabiltzeko. Eta azkenik soinuak. Hemen segun ze kategoria, soinu bat edo beste bat. Oso lagungarriak izango dira soinu hauek gero gure podcasta lantzeko. Bale, hauek dira Anchorrek eskaintzen digun tresna nagusiak podcast bat burutzeko.